Bueno, Ruben Perez, imaginatzen dut, herritarren aldetik eta olako omenaldi beroa jasotzeak posa emango dauela. Bai, azkenien herrian errekonozimento bat denontzako polita da, ezta, eta niretzako oso posa ematen dit. Gainera, aurtengo, profesionaletan badara matzuzu 5 urte, baina aurtengoa espeziala moduan izango da. Alde batetik uste dute Babirako itzulian etapa irazea lider ibili zinela da profesionaletako lehenengo garaipena gainera. Bai, urte honetan estrenatu naiz eta hori txirrindulari guztientzako premio ona da, ezta? Eta niretzako deraman 5 urtetarako premio onena. Eta taldearen denboraldia zelan baldeatzen duzu, Euskaltel Euskadina? Urtengo urtea oso ona izan da, ezta? 17 etapa irabazi dugu eta hori inoiz pasatu da ekipo honetan eta izugarrizko denboraldia izan da. Naiz da momentu klabe batzutan sorte txarra izan duzuen itzulia hundiren batean. Bai, azkenien Igor Antonekin pasatu zena oso txarra izan zen, baina olean da ziklismoa eta horrelako gauza pasatzen dira eta aurrera bota behar da. Da urtengo denboraldi honakin, datorren urterako gitxiago ez duzu esperoko. Exigentzia listoia altu ipini duzu urten. Bai, datorren urtean zaila esango da ailegatzea, ezta, baina gu egingo. Eta Armendia, zuek ibilizari edo zeuk tarteko, holako Ruben Perez omenaldia antolatzen, konta iguzu zelan sortu zen omenaldia egiteko ideia. Ondala, urte pare batero komentatzen genuen hemen tabernakoakin, bai gustatzako txirrindularitza, da zeo zenbila jakolako herriko txirrindulari ospatsuenari, da hola erbaki genuen, zeo zitxia. Ze oin arte indabena besta gitxi, ezta? Hainbat urte profesionaletan, garaipena bai. Bai, oso garrantzitsua da, igual herrixen ez du gizki apresiatzen ez dakauna, da pentsago genuen pizkat zeo zitxia da jentia parte hartzeko. Zaldibarren izena munduan zehar zabaltzen dabelako? Bai, dakaun kirolari internazionalena da, bai, alde hortatik garrantzitsua da izan da belana. Eta eskerrik asko. Zeu hori, bai.